Zer, dena ongi? Bueno, inspirazioaren zain. Eta, bat dator? Uste dut bat horrela. Beno, hau da, aurkitu dudana. Nik adierazpen askatasunak ematen didan babesarekin eta derrigorrezkotasun ororen aurka egonik, ikasgai guztien aurka nagoela aldarrikatu nahi dut. Honekin... Itxaron, oraindik gehiago dago. Iragarki bat egin genezaken. Arraioa, pentsamentu irakurri idazu. Gai zaiena aukeratu dugula uste dut. Ez di basola, zenbat eta gai zailago, orduan eta pozgarriago. Lortu egingo baitugu. Hauxe da behar duguna, seguru nago. Ba, ikusiko aldugu. Zer iruditzen zaizu? Nik uste dut amaitu dugula. Ez dakit. Ez dakit ulertuko duten. Ez zeri, ez nori buruz ari garen. Zientzia kritikatzen dutenei buruz ari garela pentsatzen badute, lortu dugu zerbait. Eta zure ustez, nortu dira zientzia kritikatzen dutenak. Amigo, hori beste kontua da.